Kaixo, arratsaldeon, zemuzarete, ongi etorri, Onda Baskaren sintoniara, eta Eusko Ikaskuntzaren tarte berri honetara. Bueno, aurten 20 urte bete dira, lan munduan euskararen erabilera normalizatzeko lehen euskara plana egin zenetik. Bueno, kuriosidade moduan gero itzengo dugu sakonago, baina jakin zazue Antzuolako Elai enpresan egin zela, lehen saiakera hura eta Elhuyarrek eta Eusko Jaurlaritzak egin zutela lankidetan. Hau aitzakiatzat hartuta eta jakinda Elhuyarrek, Aholkularitzak jardunaldi batzuk antolatu zituela joan zen ostiralerako, honi buruz hitz egin nahi dugu. Ez bakarrik jardunaldiei buruz noski, baita lehenengo plan hori nola sortu zen, euskara plana zer diren, baita noski, jakinako dugu sakonean, eta ordutikan, dela 20 urtetik onaino, ze aldaketak izan diren, nola izan ziren hastapenak, eta bilakerak nola izan diren. Ze mundua eta enpresa aldatu diren enean, pentsatzen dut euskara planak ere aldatzen joango zirela. Bueno, guzti honei buruz hitz egiteko, hementxe dauzkagu bi gonbidatu gurekin, gaurkoan, batetik Aizpea Otaegi, Elhuyar Aholkularitzaren koordinatzaile nagusia, arratsaldeon, eta ongi etorri. Eskerrik asko. Eta Miguel Guridi bestetik, Elhuyar Aholkularitzako lankidea baita ere, ongi etorri zuri ere. Arratsaldeon. Bueno, lehenbizi eta gure entzuleak pixkat koka daitezen, galdera oso oinarrizkoa ingo dizuet, oso basikoa, eta zera da, euskara planak zer diren zehazki? Bietako ezinak erantzun dezake. Bueno, euskara plan bat bere ez da askar esateko prozesu planifikatu bat, enpresan ezaugarrietara eta beharretara egokitutakoa. Esaldi baten, hola, borobil xamarra gelditzen da, baina kontua da, esan dut, prozesu bat dela, denboran zehar emango dena, eta egokitutakoa, hau da, neurrira egindako kontu bat dela. Ez da plan estandar bat. Prozesu horren helburua dira nagusiki 3. Alde batetik euskararen presentzia eta erabilera gehitzea, beste alde batetik prozesuak irauten duen denboran edo enpresak bereganatzea bai jakituria eta bai erremintak hizkuntzaren kudeaketa aurrera eramateko, egoki eramateko, eta beste alde batetik nolabait hizkuntzaren erabilera edo arautzea, normalizatzea. Zenbaitetan gertatu izan zaigu enpresaretera joan eta ikusi zenbait makina eta pantailak eta euskaraz dauzkatela eta askoak esan digute hau horrela dago, ni hemen aholako, baina ni ez naizen egunen zer gertatuko da. Pixka bat honekin lortzen dena da baita neurri baten horrelako hizkuntza aldetik eta hartzen dien erabakiak arautzea, normalizatzea eta nolabait bermatzea etorkizunean ere hor izango diela. Bai, azkenean arautzea da tresna bat, ez da. Lehendabiziko helburua bada, lehendabizikoa aipatu duena nagusia, euskararen erabilera lan munduan edo enpresa barruan ere izan dadila, beste edozein esparru, sozietateko beste edozein esparrutan bezala, euskara egon dadila presente, erabilia izan dadila, baina egia da hori bermatzeko, batzutan bestelako helburu batzuk ere jarri behar ditugula, eta horietako bada arautzia, ez da, erabilera bera. Beste esparru batzuetan ere egiten den bezala, ez da. Hori da. Bueno, hori da definizioa esan genezakena, eta honen jakin duguna baita ere, noski, zer urrats ematen diren, zer egiten den, horrelako plan bat, euskara plan bat, martxan jartzeko. Pentsatzen dut ez dela bat ere simplea izango, ez? Ez da gutxi horik ere. Baina indaiteke, ez da inolako arrazorik horretan. Bai, azkenean plan bati buruz ari gara, eta plan bat nik uste dut euskara plan bat izan, edo beste arlo bateko plan bat izan, hor badaudela urratxo batzuk nahiko oinarrizkoak direnak, ez? Azken dinean, planifikazioa da, eta enpresak eta horretan nahiko ohituta daude. Gaur egun edo prebentzio kontua direla, edo kalitatea dela, edo ingurumena, ez dakit, kontu horiek lantzen dian bezala, euskararena ere antzerako prozesu bat izaten da. Hor, definitu ditzakegu, zehaztu ditzakegu bi guneneko garrantzitsu,
aurrenekoa izango da, enpresaren ezaugarritara eta beharretara egokitutako plan bat diseinatzea. Eta neurrira egitea hori da neurrira egindako trajea bezala, ez dago plan estandar bat. Ez du plan berak balio, produzio enpresa batentzat edo zerbitzu enpresa batentzat, edo bezeria atzerrian duenarentzat edo Euskal Herria mugatzen den batentzat. Edo Euskaldunen kopurua altua dan enpresa baten, ez? Edo Euskaldun gutxi daun enpresa baten. Ezaugarri horiek guztiak azkenean diagnostikoa, ez? Pixkat egoera zein dan ezagutzeko garaian kontuan hartu beharreko faktoreak dira. Eta hasi horrekin hasten gara, ez? Diagnostiko batekin. Hori da. Eta diagnostiko bat egiten da, nola momentuko argazki bat, hizkuntza aldetik enpresa nola dauen, ze presentzia duen, ze erabilera duen, bezeria nolakoa duen, langileak zenbatenaino dakiten, azken batean, hizkuntza gero txertatuko den arlo guztietan edo pixka bat egoera zelakoa den ikusi. Hori da puntua. Hor adibideak igual jarrita, hori enpresa barruko errotuloak nola dauden, edo bilerak nola egiten diren, edo hautaketa prozesuak egiten direnean, hizkuntzaren gaitasuna kontuan hartzen dan, edo ez. Edo produktu bat etiketatzen baldin bada, edo zerbitzu bat ematen baldin bada agenda aurrean, nola egiten dan. Azkenean, hizkuntzaren erabileraz eta presentziaz ari garenean, enpresa barruan gauza guzti horiei buruz ari gara. Analisi bat egin behar garen bizi, ez? Hori da. Baina hizkuntzaren aldetik edo beste kontzeptu batzuk erartu behar dira? Enpresaren beste alde batzuk? Eta baita neurri baten enpresan funtzionatzeko era, hau da komunikatzeko zebide jarraitzen dituen, beste proiektu batzuk edo beste plangintza batzuk nola bideratu dituen, zerk izan duen arrakasta eta zerk ez, pixka bat gero honetan ere eragina izango duelako, ez? Azken finean, enpresa zerbait ikasi baldin badu 20 urte hauetan da, ez dela bi enpresa berdin, bakoitza bere ezaugarri dituela, eta funtzionatzeko era bereziak dituztela, ez? Orduan, horiek identifikatzen saiatzen gara, gero baliagarri izan daitezkelako plana garatzeko. Hori lehenbiziko urratsa, ondoren zein izango litzateke bigarrena? Ondoren, momentuko argazkia ikusi, eta gero etorriko litzake plana diseinatzea. Normalean plana diseinatzeko, esperientzia badugu, hainbat tokitan egitu gara, eta guretzat ere ikasbide bat izan da, baina baita nolabaiteko gure erreminten edo biltegia osatzeko ere. Badugu esperientzia horretan, baina enpresa ezagutu bertako langileak ezagutzen. Beraz, normalean egiten dena da, enpresako hainbat ordezkarirekin lantalde bat osatu, eta ordezkari eta zain izenean, departamentu desberdinak ordezkatuta izatea, erabakitzeko almena duen pertsonaren batera izatea, ez dakit, alako ikuspegi, enpresaren ikuspegi historikoren bat edo izango duen jendea. Hainbat, planean zerrezana eta aportatzeko zerbait izan dezaken jentea. Orduan, elkartzen gara, lan bilera batzuk egiten ditugu, eta lan bilera horretan, egiten duguna da pixka bat gure esperientzia talde horren esku jarri, eta taldeak berak diseinatzea plana. Normalean, hizkuntza politikako zelburuetzatik, eta badago horrelako zerrenda bat, 4 ardatzetan edo... Lanerako marko bat azkenean. Lanerako marko bat, hor 4 ardatze zehaztuta daude, enpresan irudi korporatiboa, hor barruan sartuko liateke da rotulazioa, dokumentazioa, eta gero kanpo harremanak, enpresak bezeroekin, hornitzaileekin, administrazioarekin, entitate finantzieroekin, eta ze harreman dituen. Beste alde batetik, barne harremanak, enpresa langileen arteko komunikazioa nola egiten diren, giza baliabideak nola kudeatzen diren, eta langileen arteko harremanak, bai harreman formala, lan bilerak edo bestelakoa. Eta gero, beste arlo bat, izango ditzaken instituzionalizazioa, edo nola baita esateko, hori nola dagoen araututa, edo araututa dagoen, edo nola arautu daiteken. Zenbateraino dagoen txertatuta nola baita enpresaren
ohiko jardunean, baina nolabait maila politikoan edo politikan, ez? Enpresaren politikan zenbaterainoa dagoen txertatuta edo. Hori da. Eta araututa. Eta horrela ziko geinake, helburu nagusi bat zehaztu, nora, iparra nun dugu, nora jo nahi dugu. Hori zehaztu, eta gero arlo eta arlo bakoitzean sartzen dien elementu bakoitzeko, helburu batzuk jarri, epe batzuk, arduradun batzuk, neurri batzuk, helburu horiek lortzeko, eta horrekin pixkanaka joango gineke zebat plana osatzen. Zenbait iraudun dezaken hori, normalean izaten dira lauzpabost bilera, eta lauzpabost bilera horietan, ordu pare batekoak edo, osatzen da plan bat. Azken finean, enpresak lortzen duena da horrelako plangintza bat, baditu helburu markatuta, baditu neurri batzuk gauzatzeko, eta gero hori da, horrelako kudeak eta hori kudeatzea, gero jatorriko litzateke urrengo fasea, hori martxan jartzea. Egia esan azkenean diagnostikoa eta diseinua egitea, hori da nolabait plangintza abiatzeko, edo euskara plan bat abiatzeko modua, eta denboran esan liteke laburra da, azkenean 4-5 hilabetetako kontua izan liteke, enpresaren arabera, eman nahi dion ritmoaren arabera, edo hortik aurrerakoa da, nolabait gero ja denboran beste dimentsio bat hartzen duena, dala azkenean paperean jasotako plangintza hori benetan aurrera eramatea, ez? Eta horrein behar izaten da ja, benetazko nolabait alegin bat enpresaren aldetik benetako konpromiso bat hartu, horrek eskatzen duelako ja denboran eta aleginean beste neurriko zera bat, ez? Esfortzu bat edo. Da gero gaina, lehen esan dudana, ez da plan estandar bat, pixka bat hor helburuetan eta neurrietan gero gauzatzen da, ez? Azken finean, ez dakit, badaude enpresak, euren buruan edutena, gehiago nahi dugu barrura begirako gaietan, gehiago sakondu kanpokorako eta baino, kanpoan, ez dakit, gehien bat atzerrian edo ditugulako bezeroak, edo etzekulako konbeni, beste batzuk hor dira, esate dute, ni zerbitzu enpresa bat naiz, nire bezeria hemengoa da, eta horra legin berezi egin beharra daukat. Ez dakit, hor dago aldea, hor dago pixka bat, neurrira egindako trajea lortzea. Egia da enpresa batzuk egiten dituzten euskara planak edo batez ere orientazioa eukitzen dutela barrura begirakoa, naiz eta azkenean Mielek aipatu ditun ardatzoiek danetan presente egon, batzuetan euskara plana oso orientatuta dago edo bideratuta dago barruko harremanak eta barruko erabilera eta presentzia indartzera, eta beste batzuk argi dute eragin nahi dutela bezeroarengan, ezta? Kanpo irudi bat eman nahi dutela, kanpo irudi jakin bat, zerbitzua modu jakin batera eman, eta benetan beraien interesa edo hizkuntzaren kudeaketari dagokionean, kanpora begirako arlo horretan dagoela, ezta? Zentzu horretan, euskara maila txikiena dutenek gehiago joatuko dutela kanpo aldera, ez? Edo niri burua izaten zaten. Horrekin baina gehiago lotuta dago enpresaren jarduerarekin. Hau da, enpresa industriala baldin bada eta produkzio enpresa baldin bada, normalean, ez duio hainbesteko harreta jartzen zera hizkuntza kanpora begira kudeatzeari, azkenean izan daiteke etiketaje kontu bat eta holako kontuak, baina hortik haratago ez da joaten, ez? Berriz, nolabait, zuzenean harremana duenean enpresak bezeroarekin zerbitzu bat eskaintzen duelako, edo zein eratako zerbitzu, eta batez ere zerbitzu hori hemen eskaintzen duenean, nolabait euskararen eremu geografikoan, hor bai, zorionez, produktuak saltzeko eta zerbitzuak saltzeko garaian, zenbait jenderentzat garrantzitsua da, zerbitzu hori edo produktu hori euskeraz jaso ahal izatea, ez? Eta batez ere horrek baldintzatzen du enpresen interesa edo orientazioa, ez, Miel? Bai. Horrek ez du esan nahi beste arloak ere lantzen ez dienik. Lehen esan duana, beste enfasi handiagoa edo jarriko dute enfasi kontua da, bai. Arlo batzutan, beste batzutan baina. Enpresaren helburuen arabera, ez? Hori. Pentsatzen dut baita ere horri utxita, hasieratik euskeraz lan egin duten enpresek, edo ez, eta guztiz kontrako egin duten enpresek, horren artean plana oso ezberdina izango dela, eta helburuak ere oso ezberdinak izango direla, ez? Eta prozedura, guztiz beste modu bateko izango dela. Hor aldea nabarmena izango da, ez? Bai, ez da geni, adibidez, esate bateako lehen aipatu ez du Elai lehenengo enpresa, Antzolan, oso eremu geografiko,
arlo soziolinguistikotik eta oso euskalduna, hor, eta bestalde batetik ere kudeaketan ere nahiko aurreratua, ez? Eta, hor, ikusten zen, beste ohitura batzuk bazeudela eta helburuak ere altuagoak zirela, ez? Nolabait, gaur egun enpresa horretara baldin batzoaz eta buelta bat ematen baizu, harritu ikin zeaz, euskaraz ez zute ezo, makina guztietan dauden pantaiek eta euskaraz ikuste dituzu, dokumentazio guztia, Beste arlo batzutan, ez dakit, ni batzen naiz, hor Bilbo inguruko beste enpresa baten, euskaldun askoz ere txikia bazena, eta beste arlo bateko, gehiago zerbitzu enpresakoa zena, hor helburuak esate, beste erabateko zian, presentzia bat izatea, errotulazioan, hor formazioak adibidez pixu handi hartu zuen, euskaldunen portzentaia oso txikia zen, eta hor alegin berezi egin zen formazioa kontutan, alde batetik irudi kontutan, da bestetik formazio arluan, ez? Claro, egoerak desberdina dira. Beste bitxikiri bat, hasiera baten beste enpresa bat batzen naiz, aholkuritza enpresa bazan, eta ikuskapenak egitea dedikatzen zianak, eta kalitatekoak, eta jaurtea dira. Eta haiek komentatzen zuten nola hau txikierekin, eta pixkan, guri interesatzen zeguna, kanpora behira gu barruan eta modatzen gara, baina batoz enpresak esan ez joa ikuskapenak euskaraz behar ditugula. Eta zaten arte, josuz, ze ondo, euskaren normalizazioaren adibide bat bada, ez? Hau txikiarekin baina handiarekin izan esatekoa zen. Dura gabe. Epatu dugulen jardunaldiak egin direla, Bilbon, pasaden ostiralean, okorez banago, eta hain zuzen ere horixe ez, ospatzeko, dela 2 urte, lehen euskera plana martxan jarri zela, lehen epatu dugun Antolako Belai enpresan, eta hori zen, jardunaldien izenburuare hori zen, ez? 20 urte euskara planetan. Nola junda, ze gitarago egon da? Bilbon egin duen, ez dakit, enpresa mundu da, eta pixka bat horrelako kontuetan, ez? Eta, neko ondo jantzan. Egia esan, bazan gure erronka edo gure helburu nagusia, bazan nolabait ospatzea edo, ez? 20 urte hauetan egindako lana, rekonozitzea nolabait edo aitortzea 20 urte hauetan bide horretan nolabait bide hori egitera animatu diren guztiak, hoiei errekonozimendu bat egitea, baita ere gure helburua zan, beste kanpoko esperientzia batzuk ezagutzea, eta hori kontutan hartuta izan genituen, Kataluniako lagunak ere beraien esperientziaren berri ematen, eta eman nahi genion jardunaldiari pixkat ikusita lan mundua ze aldaketetan sartuta dagoen, eta enpresa mundua ze aldaketak bizitzen ari den ikusita, nahi genuen pixka bat jardunaldia aprobetxatu aurrera begira jartzeko, eta euskara planek gaur egun lan munduak eta enpresek bezala ze erronka dituzten, horri buruz ere hitz egiteko, ezta? Eta, nik uste dut oso interesgarria, gai interesgarria dela hori. Badala momentua, ezta? Beti badaude horrelako hausnarketak eta egiteko uneak, eta, azkenean zenbakien kontu horrek edo urteen kontu horrek funtzionatzen du, ez? Batzuetan hartu behar dira horrelako zenbakiak, esan, 20 urte pasa dira, zer egin dugu, eta orain zeintzuk dira momentu honetan eta hemendik aurrera egin beharreko lanak, etxeko lanak, etxez kanpokoak, eta bar, ez? Hitzaldiak egon dira, pixkat, egitera edo, izan zen, alde batetik, hasieran, izpeak esan duen bezala, errekonozimendu, alde horretatik, pixka bat nondik atozen edo historia pixka bat eginez, alako ikusentzunezko bat aurkeztu genuen, bertan, 20 urte hauetan edo euskara plana garatu, edo euskara planen inguruan zer esana izan duten pertsonak edo hitz egin zuten. Gero ondoren Kataluniako lagunen bango konsortzikoek etorri ziren, eta Noemi Huatx eta Asunta Casanovak hango esperientzien berri eman ziguten.
Gero berriz Andoni Sagarnan hitzaldi izan zen. Andoni Sagarna izan zen bere garaian endala 20 urte ere visionario bat. Gaur egun euskaltzaina ere bada, bere garaian Eluiar kultur elkartea zen garaian sortzailetako bat. Eta, pixka bat beraren eskutik eta hizkuntza politikaren eskutik ere jarri zian martxan hauek, ez? Esan dut, endala 20 urte visionario xamarra zala kantoetan, eta gaur egun ere badu hortik, eta honek egin zuen pixka bat lotura lana. Alde batetik, nondi gatoz, nola bideratu du da orain arte, eta aurrera begira zer ikusten dugu, ez? Nora jo dezakegu. Pixka bat lotura lan hori egin zuen, eta gero, maienguru bat. Maienguru horretan, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikako sailburu erantzan, Lourdes Azmendi, Elai enpresako bere garaian koordinatzaile izan zen, euskara planaren koordinatzaile izan zena, Anaje Narbaiza, Idoia aldekoa, Eluiar aholkularitzako koordinatzailetako bat, Iratze Darmedikute, Eroski enpresako euskara planen koordinatzailea, Robert Gutierrez, bai euskarari ziurtagiriaren elkartearen zuzendaria, eta Xavier Arauzo, Osakidetzaren euskara zerbitzua. Lehen komentatu dena Lourdes Azmendi, Jaurlaritzako hizkuntza politikako sailburu orde, Jaurlaritzak ere izan du zerikusia, 20 urte hauetan ere, eta azken urtean ere bikain ziurtagiria ere euskalitekin batera edo bideratu du, eta pixka bat horretaz ere aritu zen. Luntxa ere egon zen, ez? Noski. Horlakotan luntxa ez bali dago. Egia esan, ospakizuna izatea ere nahi gendun, eta, hemen horrela egiten ditugu ospakizunak ez da, janez eta edanez, eta, egia esan, aukera ematen dute horrelakoek, bestelako kontu ez ere hitz egiteko, modu informalagoan, eta hori ere egin behar da. Ondo janda, jendeak gio konzentratzen dela, ez? Gizu gaina Euskal Herrian nola plater inguruan edo jakien inguruan elkartu behik, ez da konturik. Batzen genuen lehen, Euskal Plana zer diren, zer urratxo eman bar diren, horrelako bat martxan jartzeko. Orain goazen astapenetara, jazen dut dela 20 urte, lehenengo aldiz, eta egora guztiz ezberdinean, zaitasunak izango zirela, ertasunak ere bai, nola izan zen lehenengo aldi hori? Egia esan da, pixka bat atzera begiratu eta, jardunalditan ere, pixka bat memoria freskatzeko ero balio izan digu, ez? Garai hartan, endala 20 urte, euskerak aurrerapen handiek eman dazazkan, ez? Batez ere hezkuntzan, dagoeneko bazegon jendea ikaste prozesuan niko aurrera euskera zeindakoa, era bat unibertsitatean, oraindik gaur egun dagoen maila etzegoen, baina urrats dexente eman da zauden, administrazioan alegin handia egin da zegoen, komunikabidetan zer esanik ez, bazegon prentsa euskera, irratiak eta bar, baina lan munduan ordura arte, bai, urrats batzuk eman da zeuden formazio aldetik eta baina etzan ikusten zerbait behar zala, ez? Kontutan hartuta gainera, ikaste prozesu euskera zein da, eta balako alegin egin da, ikastolak direla, eta alako alegin egin da gizarteak, eta horri irten bidea eman behar zitzaiola, eta ikaste prozesua euskera zeindako pertsona horiek, lan mundura bideratuta zeudela, eta lan munduan ere zerbait egin behar zela, ez? Egia da, ordurako ere, leku batzuetan euskara eskolak eta ematen hasita geundela tartean gu ere ez, eta hor daude kutxa, eta lehengo kutxa ez, oraingo kutxa, baina lehen nola zan, ez naizak horretzen. Caja Ahorros Provincial. Hori da. Orain kutxa dan horretan eta euskara eskolak ematen hasita geunden, eta elain bertan ere bai, baina ikustezan, horrek eragitezun langileen erabileran, eta batez ere, alfabetatu gabe zeuden hoiengan, alfabetatzen lagundu eta ikasi eta baina gero horrek ez zuela inpaktu erreal bat lan egiteko garaian, azkenean oso zera pertsonala, autu pertsonalak zirelako, ez? Eta azkenean norberak bere euskara maila hobetzea eta edo euskara ikastea oso ondo dau, baina horrek ez dauka inpaktu bat, nolabait ez baldin badago taldeko helburu bat eta taldeko asmo gisa planteatzen ez baldin bada, ez? Eta laneko prozesu guztiak eta garai hartan
gaztelaniaz bideratze ziren, ezta? Eta orduan beharra ikuste zen, euskara eskoletatik haratago, beste erabateko prozesuetan sartzekoa, ezta? Eta horretan ari ginela, ari zirela, halako baten, hor Quebec inguruan eta izandako esperientzia batzun berri izan zen, hori nola bideratu ote ziteken, ekarri ziteken ona, edo, eta hor, pixka bat asmo eta gogoiek eta alde batetik Jaurlaritzako hizkuntza politikako sailetik, da bestetik, Andoni Sagarna aipatu dut hor, Eluiar kultur elkartetik, eta martxan jarri zen, hitzarmen sinatu zen, eta ea zer egin ziteken enpresatan. Holan munduan. Pixka bat euskera txertatzeko eta formaziotik haratago urrats batzuk emateko. Eta, hitzarmen hori, 85 urte artean iraun zuen, eta tarte horretan, proiektu piloto batzu jarri ziren martxan. Esate bateako, lehen Elai aipatu du moduan, eta gero berehala etorri zen CAF, behasengo enpresa. Hasiera, buru eusteak eta betik, enpresa joan, eta zer egin behar dugu, danak batzuk euskalduntzen jarri behar ditugu, beste batzuk alfabetatzen, horre formazioa da, baina hori txertatu egin behar dugu, nola egin, eta kontua da. Hasiera hori guztia ordenatzeko eta komeriak izango ziren, betxatzen dut, ez? Lehenengo aldiz horrako goza bat egitea, ez da... Hor, ekarpenak leku askotatik jaso ziren, lehen esan duna, Jaurlaritzatik eta Eluiardik ez ezik, abe ere aitu zen, garai hartan, laguntzen eta bideratzen. Eta kontu da, enpresara joan ikusi eta arrolako baten topo ingendun alako funtzionatzeko era bat, ez dakit, garai hartan aurreratu azan eta aurkitu genituen, nola ditzen ziren, kalitate zirkuloak edo ditzen zioten. Kalitate zirkuloak ziren nahiek. Hobekuntza taldeak. Eta zer dira horrek, zertan nahi dira langile horiek? Bilera horretan, haidiena da, euron lanean, ez dakit nola egin lana erresago, nola atera lana azkarrago, hobekuntza proposatzen nahi dira, eurok lantzen dituzte, euron lana, badakite, horretan haitzen dialako, eta zer egin daiteken, eta nolait hobekuntza proposatzen dituzte, eta hiega osatzen dute. Halako baten nolait bombilla piztu, haiba. Eta hori euskerarekin lotzen badeu, eta hori, euskera ikasteaz gain, nolabait lanean nola txertatu daiteken, nola hobetu daiteken, edo ze hobekuntzak eman dezaketen hizkuntzen aldetik irun lanean hori bideratzen badeu, eta, erreminta hori hartu, eta formazioarekin batera hori ere txertatu genuen. Eta gero guk izen aldatu genion, kalitate zirkulotik, kalitate zirkulotik komunikazio zirkulora, eta gero hobetaldera, azken izeneak gutxienekoa da. Baina, hori izan zen, pixka bat, hasiera. Gero, lehen esan duna, hortik kafera joan ginen, pixka bat metodologia bera ere aplikatuz, eta gaina, hor ere izan zen beste giltzarri bat edo, gero gure planetan eta gaur egun euskera ez ezik beste gai batzutan erabiltzen duguna, konturatzen ginen ze garrantzia zen jendearen parte hartzea. Azken ginen hizkuntza kontuetan eta beste arlo batzutan ere bai, askotan ohiturak aldatzea eta zein zaila dan. Eta gauzak aurrera ateatzea, eta kosta egiten da. Eta konturatu ginen, jendearen parte hartzeari esker, jendeak bizi egiten zuela prozesu hori. Eta proposamenak bereak zirela. Eta normalean norberak egindako proposamen hori arretan dio jartzeio, eta gauzak ez erresak ez dira, baina bestela baino erresago. Kanpotik norbaitek ezarrita baino erresago bateatzen ziala, ez? Eta ze garrantzia zuen jendearen parte hartzea. Eta egia da, hortik abiatuta gure ardatzetako bat hori izan da, metodologia. Hau da, jendearen parte hartzean oinarritutako prozesuak izatea. Eta nola lortzen da hori, jendeak parte hartzea. Egia esan, nik uste dut euskerak badaukala kontu hori, edo euskera planetan badagoela hori, eta da askotan langileek beraiek eskatutako kontua izaten dela,
euskera enpresan edo lan munduan presenteago egotea, ezta? Eta horrek ja nolabait abia puntu on bat ematen digu, benetan izan dadin langile guztien proiektu bat, edo, ez zuzendaritzatik erabakita eta zehatzen dan, txertatzen dan proiektu bat, baizik eta benetan izan dadila gai bat, zuzendaritzak noski bere egin behar duena, hori garrantzitsua da, ezinbestean, baina nolabait langileen implikazioa ere baduena, ezta? Eta egia esan guk era honetako proiektuak abiatzen ditugunean, gehientsuenetan langileen zera eskaera ere horregoten da, ez? Batzutan langileena beraiena, sindikatuen bidez, administrazio, kooperatibetan kontseilu sozialen bidez, eta ezta? Beraz, horrek errazten du, nolabait proiektua izan dadin kolektiboagoa, ez? Eta errazten du parte hartzea. Duai gabe. Nola juntzen lehenengo esperientzia hori, kuriosia, ez? Ondo atera zen, esperotakoa bete zen duten, edo? Egia esan, nik ez dut ezagutu, elairen haserako fasea, ondorengoa naiz, baina, gaur egun elaira joatea, gaur egun elaira joateak ematen du, esperientzia zer izan danaren neurria edo, ezta? Egia esan ez da ohiko esperientzia bat. Eta, nik uste egin duten ibilbidea ikaragarria izan dela, eta, funtsezkoa izan dela, bere momentuan erabakia hartu izana, erronka horri heldu izana, eta gero bidean, ze pertsonek eduki duten gaiaren ardura, eta ze gaitasun eduki duten proiektua eta gaia lideratzeko, eta enpresan benetan enpresa bustitzeko, zera bat goitik berako edo betik gorako zean, benetan izan dela gai bat kontuan hartu dutena, eta orain ere, 20 urte pasa direnean, oso nabarmena da egin duten ibilbidea eta nola eusten dioten beraien filosofia horri eta beraien sinismen horri, ez? Posible dela euskeraz lan egitea eta are gehiago Antzola bezalako herri baten eta langilegoaren zati handi bat euskalduna danean eta bere bizitzako gainerako arloetan euskeraz bizi danean, ez? Eta gaina kontuan hartu behar da, ez da egiteko, bai enpresa baten bai kalitatea edo prebentzioa edo ingurumena beste arlo batzuk lantzen dian bezala, euskararekin ere berdin gertatzen dela, hau da, zuk egin dezakezu, alegin berezi bat, kalitatea ISO 9.000 eta dugu, edo gaur egun FQM, dena delakoa. Horrek eskatzen du momentu baten alegin berezi bat hori abiatzeko. Edo lan arriskua, egin behar dugu azterketa bat, makina bakoitza ze arrisku dituen, ze arrisku dauzkagun, ze istripu arrisku, horretarako neurriak jarri, horiek guztiek, behar dute denbora bat, alegin berezien behar dutena. Baina kontua da, alegin berezia bai, baina gero ez dala hori amaitzen. Zer gertatzen da, enpresan obra berriak egiten dira, makina berriak sartzen dira, pertsonak aldatzen dira. Berez, etengabeko lan bat da. Egia da, lehen esan dugun plana, aurrenean diseinu bat egiten da, hori gauzatzen da, 3, 4, 5 urtetan egiten da alegin handi bat, baina ez da horra maitzen. Ez da horra maitzen, lehen esan duguna, pertsonak aldatzen direlako, prozedurak eta aldatu egiten direlako, sartzen direlako, negozio linea berriak, eta... Bai. Guztiz aldatu daitekelako urte gutxian. Hori da. Eta, nik uste dut, elairen lorpen handia dela, nolabait, euskara planik eduki gabe, ez? Lortu duela euskara txertatzea bere jardunean, eta beraz, euskara planik eduki gabe ere, lortzen duela hizkuntza kudeatzea, eta enpresa euskalduna izatea. Bere garen eukizuen. Bai, ez, esan nahi dut, baina gaur egun, elairen ezaugarria ez da euskara plana eukitzea, bere ezaugarria da euskeraz funtzionatzeko gai dala, ez? Eta hori da azkenean helburua ez da plana eukitzea, helburua da hizkuntza txertatuta eukitzea. Plana da ohitura galdatzeko plana da tresna bat. Pausoa, ez? Tresna bat da, hori da. Horrek ironi mardu, noski. Hori da, bai. 20 urte hauetan ez dakit datu daukazue, baina zenbat enpresa gutxi gora erakoa behintzat bada ere, zenbat enpresa baritu diren
zenbat enpresak hartu duten plan hau. Bai, Euskara hor, plana, bai, egia esan hori neurtzea, klar, euskara plan bat, euskara plana, esaten ari ginena, ez? Euskara plana da, nolabait, lan mundua eta enpresa euskalduntzeko tresna bat, baina ezin ditugu ahaztu, nolabait, euskara planik eduki gabe, euskararen aldeko apustua egiten duten beste hainbat eta hainbat enpresa, ezta? Azkenean euskara planez ari garenean askotan ari gara, hori modu planifikatu batean euskara txertatzen saiatzen ari direnak, diru laguntzatan aurkezten direnak, eta azkenean guk datu horiek manejatzen ditugu batez ere, ez? Zenbat enpresa dira 20 urte hauetan, nolabait administrazioaren laguntzarekin eta bar, euskara planak garatu dituztenak. Hoiei buruzari bagea, 20 urte hauetan 300 bat izan dira, nolabait bidea egitera animatu direnak, baina egia da hori ez gain asko eta asko, nik uste dut gaur egun milaka, esan dezakegula, enpresa direla, ekimen puntualen bidez bada ere, ez? Nolabait hizkuntza kontutan hartzen dutenak. Ez arlo guztietan, ez modu planifikatuan, ez sistematikoki, baina gauza puntualetan euskara kontuan hartzen dutenak. Noski animatu behar ditugu enpresa horiek haratago joatera, ezta? Baina hori ere aitortu behar da. Eta gero nik uste dut badaudela beste enpresa asko, eta esan gurea bezalaxe, ez? Euskalgintzako enpresak garenak, euskaraz funtzionatzen dugunak, euskara planik ez daukagunok, behar ez dugulako, edo berez gure sorreratik markaritzatek ez zuek euskara plana egitea. Noski, baina esan nahi dut badaudela euskara planak egitera dedikatzen ez diren enpresa asko euskaraz funtzionatzen dutenak, ez? Eta, ezakite izenik esan behar da, baina, euskalgintzako edozein enpresa esan dezakegu, eta, euskaraz funtzionatzen duten enpresak dira, ez? Beraz, euskaraz funtzionatzen dugunak, eta euskaraz lan egiten dugunak, hor gaude batetik, bestetik euskara plana dutenak, euskara hobeto edo okerrago kudeatuta, eta gero asko ere, elementu jakinetan, hizkuntza kontutan hartzen dutenak, ez da, ez dakit. Bere hizketa horretatik aparte. Ez, eta aurrera begira ere, gerota gehiago dira, euskara bakarrik ez, beste hizkuntza batzupe kudeatu beharra daukatenak, eta pixka bat, igual aurrera begira jarriko gineke, baina egia da, hemen 20 urte hauetan edo horrelako beste bilakaera batez ere konturatu gara, ez? Hasiera baten eta, ikusi egin itxon, enpresak eta kanpora begira bat zeudela, eta gaur egun ere krisia dela, eta ez dela, irten bidea badirudi kanpoa joatea dela, eta enpresa horiek ikasi dute, bezeroari bere hizkuntzan erantzutea, balio erantzi handi bat duela. Baina, karo, hor dauzkazu, saltzeko, baina azken urte hauetan eta gertatzen nahi dena alde batetik, globalizazioarekin eta kontu hauekin, badaude enpresak multinazionalak, kanpo etxe nagusia edo kanpoan dutenak, eta hemen planta jarri dituztena produzitzeko, baldintza batzuk egokia dituztelako, langile, prestatutako langileak, eta kalitateko lan egin dezaketelako, eta hona etortzen dira, eta hemen produzitze dute. Eta baditugu kasu batzuk, gure bezeroen artean eta multinazional horietako parte dienak, euron zentrala bertain handia dutenak, eta tarteka iristen zaizki handi dokumentazioa euskeraz. Edo, eta gero azken urte hauetan ero, danok entzuten dugu, hemengo enpresek ere, kooperatibak eta ez direnak ere, enpresak jarri dituztela, bai Polonian, bai Txekian, bai Txinan, hainbat tokitan. Eta hoiek produzitzera joan dira, dana dalakoatik, eta bertako langileak kontratatzen dituzte. Eta badirudi, inglesarekin konponduta dagoela, da ez da horrela. Da ez da horrela, Txekian guztiek ez dakit inglesez, Polonian guztiek ez dakit inglesez, da Txinan are gutxiago. Da horiek ere kontutatu dira zen garrantzitsua dan hizkuntza egokiko kudeatzea. Orduan, azken finean, euskara plana eta garatu dituzten enpresak, pixka bat, pauso bat aurretik badua sortan. Azken finean, izan dute denbora bat trebatzeko hizkuntzak bi espada ere kudeatzen ikasi dutenak, eta orain, moldatu behar dutenak, beste hizkuntza batzuk ere txertatzea. Eta,
eta hori ere gaur egungo euskara plana egin dutenak kanpora begira ere aurrera pauso hori nolabait prestatu egin dira lan horretan, eta lan hori aurreratuta daukate, da txertatzea beste hizkuntza. Nolabait ikasi dute, nola txertatu beraien funtzionamenduan hizkuntza bat baino gehiago. Esan nahi, nola kudeatu egunerokoan hizkuntza bat baino gehiago, ezta? Eta batzutan hemen baditugu enpresak ere, nolabait Euskal Herrian hitz egiten diren 3 hizkuntzak kudeatuz manejatzen direnak, ezagutzen ditugu enpresak euskeraz, frantsesez eta gaztelaniaz zehatzen direnak, ezta? Kudeatzen dituztenak beraien barruan, enpresa barruan 3 hizkuntzak, eta claro, horrek ematen dizu sekulako esperientzia eta sekulako, bueno, ikasbidea edo nolabait hizkuntza gehiago edo beste hizkuntza batzuk kudeatzeko garaian, ez? Eta egia esan, pixkat aurrera begirako erronketan edo, eta gaur egun bizi dugun lan munduak bizi duen aldaketa prozesu honetan guztian, globalizazioaren kontuarekin, eta bai ikusten dugu hori badela gure, ez gure bakarri, baina gure enpresen erronka bat ere, ez? Nola kudeatu enpresa barruan, ez bat, 2, 3, baizik eta hizkuntza gehiago, eta nola kudeatu tokian tokikoa, eta... Eta gaina, ez du gaztu behar, enpresa bat azkenean da irabaziak lortu behar ditu. Da irabazi horiek, lortzen badu, langilea gustora egotea, eta gustora egotearena, adibidez, txorakeria bat ematen du, baina norberaren hizkuntza baino musika polita horik zaila aurkitzea, ez? Eta langile bati bere hizkuntzan dokumentazio izatea, bere hizkuntzan informazioa eta erabiltzeko aukera izatea, nolabait bere satisfazioa edo gustora egotea dakar, gustora egotea produzio hobea izatea, eta produzio hobeak izatea, etekinak. Azkenean, hor lotura bat ere badago, azkenean. Bai, azkenean enpresaren logika ere hori da, ez? Esan nahi, gure logika beste bat izan daiteke euskara planak sustatzeko garaian, azkenean, hizkuntzaren garapena bera, eta geurea, izlari bezala edo, ez? Baina, egia da enpresaren hori ere ikasi dugu, ez? Urte guzti hauetan, ze beharrezkoa dan enpresen logiketara egokitzea, ez bakarrik tresnetan eta metodologiatan eta horrelako kontuetan, azkenean mentalidade kontuak ere hor daude, eta euskerak egokitu behar du logika horietara, ez? Bakoitzaren hizkuntza komila artean. Hori ere hizkuntza bada, enpresa. Hizkuntza edo... kodea, nola baita esateko. Kodea, egia da, galdera gaiztoa ez, baina lan aipatu duzue, enpresa batzuk baduela euskara plana egin gabe, euskaraz molatzen direnak, eta zenbatean da garrantzitsua, zentzu horretan, euskara plan bat egitea, edo noiz behar da, noiz ez da behar, dago muga hori. Azkenean, euskara plan bat eskatzen digutenean, edo lehendabiziko urratsa beti da diagnostiko bat egitea, eta, diagnostikoak berak esaten dizu non zauden. Eta gero plana diseinatzen dugunean, azkenean galdera da nora iritsi nahi dezu. Beraz, bere euskararen kudeaketan aurrera urrats bat handia edo txikia egin nahi duen edo nork, egin dezake euskara plan bat, eta ondo etorriko zaio. Euskaldunak eskertuko dio, sanaet bai barruko bezeroak edo langileak, eta baita kanpokoak ere, eta nik uste dut dala merezi duen abentura bat, azkenean da, egin dezadan azterketa bat non nagoen jakiteko, eta egin dezadan hausnarketa bat nora iritsi nahi dudan jakiteko, eta gero, behin 2 puntu horiek, 2 referentziazko puntu horiek hartuta, ze ibilbide egin behar dudan, eta ean nork laguntzen didan, ez, kasu honetan aholkularitzak horretarako gaude, ibilbide hori aleketa azkarren, aleketa erosoen, eta aleketa hoberen egiteko. Eta posible da, baita ere pentsatzen dut, euskeraz lan egiten duen, da euskeraz funtzionamendu den enpresa batean, nahiz eta euskeraz ondo moldatu, igual, modu egokiago bat bilatzea, ez? Egokioa baino, askotan, bere lehen aipatu dugun hizkuntza kode horri dagokionez, beste funtzionatzeko modu egokia bat bilatzea, ez? Euskara plan batek eman aldiona da, hizkuntzaren gaia modu planifikatu sistematiko baten lantzea. Norberen ekimenez edo,
Darrepente, makinen pantailak euskaraz jarriko ditut, pum, eta horretan gelditu. Ez? Edo bane interesatzen jente ikastea, jenteak langileak eta ikasi dezatela, eta baldintza egokia jarriko diet ikasteko. Da ekintza solteak jartzea. Euskara Palmatek ematen diona da, enpresaren ikuspegi osoa hartu, eta ikusi, non eragin dezaket, danean batera ezin dezaket, baina, modu planifikatu baten eta sistematiko baten hori landukoet, eta txertatzen joan gonez, pixka bat, enpresako arlo guztietan, ez? Eta guzti horrekin, azkenean lortuko dudana da, hori pixka bat araututa gelditzea. Esatea, nigo batzen naiz, behin, ez dakit lehen aikertu dudan, edo, enpresa batera joan itzan, bizitan, eta, enpresa horretan eda, erakusten nahi zana enpresa, esaten zian, ikusten makina honek, pantailak, danak euskara zeuzkaten. Botoi guztiak, pantailan kontrol numerikokoak, eta jarritza zeuzkaten. Hoik, ni jarri izkiat. Haselako lana, baina ni ez nagoen egunien. Ja, alperrik. Ze gertatukoa, ez? Kalitate sistemek eta horiek ekarri dutena bada, askotan enpresa baten egiten dien lanak eta prozedura batzutan jasotzea eta arautzea. Horrek zerraka, egun ematen pertsonak aldatzen badia, edo dana alakoa, horiek gelditzen dela, eta nola bermatzen dela, hori horrela jarraituko da. Horrek ez du izan nahi, tarteka gauzak aldatzen dielako prozedura hori aldatu ezin daitekenik, ez da gutxi horik ere. Baina gutxienez, momentuan nola egiten dugu, nola funtzionatzen hori jasota gelditzen da, ez? Kalitate alde batetik, baina euskararena ere, era berean bideratu daiteke. Hori ere kalitatea da, ez? Hori da. Denbora egiten egera, baina lehenbizi, azkeneko mezua, edo zerbait aipatu gabe gelditu bada, aipatzeko eskatuko dizuet, eta bestela, zer azkeneko mezua, edo laburpena, edo esan dezazuela. Nik oin, kalitatea... Zer esango zinete enpresei, esateko, hau irabazten duzu, euskara plana inezkeo. Nik kalitatearekin jarritukoet, pixka bat, eta gaur egun kalitate eredu, ez dakit, ez nola esatea estandarrena, baina, aurreratuenak eta EFQM eta aipatzen dute, ez? Nola da, Europako kalitate sistema aipatuena, eta, Q, urrezko Q, eta ez dakit zer. Qak eta nik uste denok ezautzen ditugula. Eta, hori aztertzen nahitu naiz, eta, nola hartzen ditu sistema horrek edo, badu horrelako eskema bat, eta hor, lidergotza edo buruzagitza aztertzen da, pertsonak, hau da, bertako pertsonak, bezeroak, prozesuak, eta bar. Bederatzi elementu dira, eta bederatzi elementu horiek aztertzen dira, puntuatzo ekin dira. Bederatzi horieteko 3 elementu, bereziki hizkuntzaren gaiarekin lotuta daude. Bata da, langilearen gogobetetzea, eta horretaz aritu gara, edo nolabait, bere hizkuntzan eta aritzen den langilea eta gusturago dagoela. Beste alde batetik, bezeroaren gogobetetzea, eta zerbitzu enpresan zer esanik ez, hizkuntza txertatzea garrantzitsua dela. Eta beste alde batetik, gizartean eragitea. Eta ez du gaztu behar, enpresak ez direla gizartetik aparte diren elementuak. Hau da, nolabait, gizartearekin batea doazenak, eta euskal gizarteak euskararekiko apostu ina baldin baduka, berak ere egin beharra dauka alde horretatik. Eta pixka bat, elementu horietan eragiteko bide egokia dela euskara plan bat. Horik esan ez. Aizpea? Bai, igual gehitzea, azkenean... alde batetik pixkat mielek aipatzezuna ez, enpresak sozietatean edo txertatuta dauden elementuak direla, eta ondo daula erakustea, adieraztea eta hori zehatzea ez, praktikan gauza praktikoak eginez adieraztea nola baita esateko. Eta bestetik, euskaldunei edo gauza ederra dela, ez etxean edo launekin edo eremu jakinetan euskara erabiltzea askori gertatzen zaie, ez? Lana badirudi ez dakit badagoela euskaratik aparte edo, eta gauza ederra dela poliki urratsak ematea lanean ere euskaraz jarduteko, ez? Eta, alduten tokietan bultzatu ditzatela horrelako prozesuak edo ekimenak, ez?
Nik uste garbi gelditu dela, ez? Garbi dago, ez dela bakarrik langilea gustora gotea, bezeroare gustorago, azkenan gizartean eragitea, nik uste azkenan garbi dagoela, hori ere kalitatearen parte bat ere badela, ez? Hizkuntzaren zati hau. Bai, eta nolait euskaldunok nolait esparru hori ere irabazi behar degula euskararentzat eta geure buruentzat, ezta? Bai. Alaxe da, mi esker, gurekin ematagatik, Miel Guridi, ez da batzutan mixiolari zintzazio izan, segi horretan, Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ondo bili. Eta gora arzio baita ere gure entzulei, noski, atorren astean ere metxe izango garela, ordu berean, igandean arratsaldeko 5:00 6 arte, Eusko Ikaskuntzaren tarte berri batekin Onda Baskaren sintonian. Nahi badezue, ordu arte, ongi izan, aio!